78an seguronez, oso gauza terrible gertatu zen Izurretan, eta gauez, domeka batez edo jai egun batez, gauez, gizon handana batek, neska atzeratu bat, neska tabiraldeko neska atzeratu bat, zebilen bera bakarri musikarekin edo ez dakizerekin, bere radio batekin edo zebilela irratia eskoan zeukala, eta taldean gizonak ibili ziren nahi izan zuten bezala zirriekin egiten eta bortxatu zuten eta erabil zuten ez. Bueno, hori gertatu zen modu publikoz. Hori zen leku izkutu baten egin. Gizon horiek, gure herriko gizon horiek, egin zuten, farre artean, abusatu zuten, emakume atzeratu, personarik ahulenaren gainean. Eta orduan, lehenbiziko aldiz, nik uste dut olakorik harinago ez dela izan, Izurretako, emekako emakumeak ziren, hor ibili zirenak, Amaia Gorroño, Mari Teresa Azartaza, Isabel Astoreka, eta ni neu ere bertan talde hortan nengoen, Durangokoa izan da ere eurekin neukan harreman politikoa, erabaki genuen hori salatzea publikoki, salatzea Izurretan bertan, asanblada bat konbokatu, eta Maritere eta Izurretarra joan ziren eta esan zuten atzo gabien hemen hau gertatu zen. Eta jendea, konbokatu izan zen jendea, momentu horretan asanbladak eta egiten ziren herrian, ze frankismoa amaitu eta osteko oso pilpilan zegoen mugimendu sozial, jendea parte hartzeko eta hor herriak erreazionatu zuen, hor tirabirak eta interesgarriak egon ziren. Baina hor jendeak salatu zuen, bai, bezperan entzun da zeuzkaten batzuk, ikusiak, erdi ikusiak, norekin ibili zen da. Ze uste gaina herri erdian izan zala, ez da? Bai, han Izurretako kalertean, hor antzegon taberna handago da, taberna mendik, izena aldatuta ukiko da, baina... Eta, azkenean oso bitxia izan zen, ze Durangon jendeak horiek eskegin nahi zituen, baina Izurretan, asanbladaren beroaldi hori pasata gero, Izurretako jendeak, klaro, zure hausokide, bestia, hausokoa bertan ez, pixka bat tapatzen, eta horiek arrotu egin ziren, biolatzaile izan, bortxatzaileak izan zirenak, salatu zituztenen atzetik, mehatxuka ibili ziren gure lagunen atzetik, baina ez egun baten eta ez bitan. Baina hori zen borroka ederra, ze amaitu zuen, epaiketan amaitu zuen eta zigortuak izan ziren, eta hori da gaur egun duintasunaz irabazi duguna, eta emakume, ezin daiteke jendea bortxatu eta ezer ez da pasatzen hemen, zurrumurruka gelditu, eta hori dena guk irabazi dugu. Feminismoak egin dau, eta egin dau danon alde. Bai, emakumeen eta gizonen alde. Claro, emakume eta gizonen alde, eta jende ahula, eta jende, bai, ahuleziaren alde. Eta hori, ez da ginik behar beste jendea konturatzen den, jende gaztea ere konturatzen den, zelako zenbat esparru irabazi ditugun, burruka egin da, kostata, ez errez.